Lurralde bat eskuekin begiratu, izan da Argontzen egin dugun proiektua. Ja bukatu dugu, eramaten ditugu hainbat hilabete, udatik bertan lanean, eta joan den astean bukatu dugu. Proiektuaren momentu batean, niretzat klabe izan zen, nengoen nahiko galdua, jakin gabe noruntz tiratu, eta klabea izan zen, pixka bat entzutea, nire desira non zegoen, eta desira hori mahaiaren gainean jartzea. Izan ere, nik egunero zeramikarekin lan egiten dut, zeramikagilea naiz, eta gertatzen zaidan gauza bada, hurbiltzen naizenean leku ez ezagunetara, nire manera begiratzeko lurraldea, ezberdina da, ez, beti nago bilatzen edo galdera batekin buruan, ja ze material mota aurkitu dezakegun lurralde horietan, eta, hain zuzen ere, hori mahaiaren gainean jartzea erabaki nuen, eta hori proposatzea gehien bat, ez? Orduan, Argontzera eraman nahi nuena zen, edo beraiei eman nahi niena zen beraien lurraldea begiratzeko modu ezberdin bat. Orduan bidali nituen, beraiek jakin gabe oso ongi buztina ere zer den, edo ze itxura duen, bidali nituen buztina biltzera, beraiek nahi zuten lekuetara, eta buztin horietatik abiatuta, bilduma horretatik abiatuta, egin genuen investigazio bat, zeramikagile bat enkargatu nion, eta buztin bakoitzaren hainbat datu atera genituen. Datu horiekin zehaztu genuen buztin bat zela hoberena, objektuak sortzeko, eta proiektuaren bukaeran herriko plazan geratuko diren hainbat objektu sortu genituen, edalontzi batzuk. Eta hontaz aparte, nahiko nuke azpimarratu, zeramika hurbiltzeaz aparte, baita ere adibidez hori saiatu garela, saiatu naizela, beste begira batzuk ere hurbiltzen. Adibidez geologiarena, momentu batean geologa bat etorri zen Argontzera, bere ikuspuntua ematera, eta guri beste begira bat eskaintzera. Eta momentu honetan, proiektua bukatua da, eta esango nuke, beraiek orain lurraldearekiko duten begirada, nolabait ere aldatu dela, edo zabaldu dela.